Ja, 11 urte izan ziren lehenengo aldiz Tolosatik jo nintzela eta bizitza profesional batean hasi nintzen. Politia izan da, gogorra ere baita eta nire bizitzako ehuneko una eman izan dio saskibaloiari eta dena gaina profesional mailan gauzak argi nituenean jo nintzelako eta azkeneko 10-15 egunetan zaila egin zait erabaki hartzea. Nire bizitzan barruan saskibaloia besterik ez zelako eta ikusi ditelako saskibaloiaz gain gauz gehiago duela eta hori zaintzeko egokia zela goain Tolosara bueltatzea eta beste bizitza bat hastea lasaiagoa eta batez ere kantxetatik kanpore baita gauz gehiago lortzeko. Ni gatzen naizena da, nire 16 urterekin nire aita igotzen naiz esan niola egun batean etxean ACB mailan jolastuko nuela eta urte batzuk eta gero bai Pablo Lasori esker eta bai GBC-ko jendari esker ACB-en jokatzeko aukera mantziaten, herriko mutil batentzako horre bada. Eta 11 urte hauetan ACB mailan jokatzaz gainera baita ezagutako hiri guztiak, lagun guztiak eta falta motago ditut gehienak eta horrekin gatzen naiz ez. Saskibaloiak erakutsi didalako bai lagunak egiten, nire buruan konfiatzen eta batez ere hemendik kanpora baita tokiak ezagutzen. Hori oso zaila da, ezta? Denak pentsatzen dute kolore politikoa dela eta dena erresa dela, baina horra iristea zaila bada, gero mantentzea zailagoa da, ez? Entrenamendu fisikoki maila altua behar da, defensiboki eta saskibaloia arloan baita maila altuko jendago eta batez ere ACB maila Europako liga honena da. Eta horre egotea oso zaila da eta entrenamendu asko, ehuneko una eman behar duzu, saskibaloiatzen pentsatzen duzu, ohea jutentzea eta saskibaloian pentsatzen duzu. Ikasketekin jarraitza ere baita posible da batzuk, baina nik uste horako mai batean jolasteko eguneko 24 orduak saskibaloiari eman behar dizkiozu eta hori oso gogorra da eta politia da ere baita, baina gogorra da. Jende askok lagundu dit, ezta? Bai etxean, bai nire neskak, bai familiak, norbait goraipatu beharko banuke, nire arreba da, ez? Beti ikusi nau saskibaloi jokalari profesional bat bezala eta aurten bere iritzi pertsonalarekin eta bere ikuspuntuekin lagundu didala Tolosan geratzeko aukera hori eskaini zian eta esan ziten hasi barretela peinatzen saskibaloiaz gain beste gauz batzuetan eta hori nire arrebari esker, nire familiari esker eta gero takeko nire lagunekin jokatzeko aukera hori baita oso politia da, ehuneko borrokatzen jarraitzeko, Tolosako saskibaloia goraka jarraitzeko eta nire baita behintzat beste modu batean disfrutatzen jarraitzeko. Ni uste taldean maila altua dagoela, badaude Gaizka Maiza bezalako jokalari bat joan dela eta hutsunean nabarituko da. Baina Beñat Azaldegi dator, Josu fitxatu dugu berriro, Telmo beste jokalari bat goierritar batera baita, eta nire baita etxean bueltan, gehi Jon Azaldegi eta jokalarekin ni uste dut maila emango dugula, beti da garrantzitsua maila mantentzea lehenengo gauza, eta hortik aurrera ni uste dut etxeko partidu bateraz eta gozatuz, ni uste dut aurten gorago jokatzea maila zigotzeko aukera sortatuko zaigula eta espero gozatzea eta lortzea ere bai. Lagunekin jolastu eta gozatzea. Eta beste saskibaloi mai bat danez, nire burua ondo ikusi, entrenatzen jarraitu, nire saskibaloia ehuneko una ematen jarraituko dut eta gozatu, lagunekin disfrutatu eta aurrera.